on txorienetarrak, eta eskerrik asko horregotearren gurekin asteari bukaera emateko. Ostirala, famatuen bideoak, eta Plazaoloa jauna daukagu hor bere eskariarekin. Atzo pixkat aurreatu egin izuen, baina hobeto bere hitzetan entzutea zer nahi duen gu prestatzea hemen. Ia ze eskatu dagoen Jonek. Haupa Patri, haupa Zigor. Bueno, betiu, nek sukalden ibiltzea asko gustatzen zait, denetikan porbatutakoa naiz gainea, mundu guztiko janari, ez da asiatikoa, ez dakit, exotikoena ere probatu izan dut, ez, matxin saltuak eta da nahi indian. Baina nire janari favoritua tipikoetan tipikoena da, patata tortilla. Patata tortilla ondo indakoa. Patata tortillakin bakarrik ni elikatu naiteke. Osea, egunero jango luke, gozaltzeko, meriendatzeko, afaltzeko, patata tortilla on bat. Ni soltatu último superviviente bezala hortxe isla baten, eta patata tortilla, urdai azpikoa. Eta ardo pixka baldin baukat. Gutxi eskatzen dago. Venga, muixo handi bat. Hala, gutxi eskatzen dagoenek. Claro, ez? Hori egunerorako, ez? Hartu eta hori. Ostra, baina egunero bardina jatea ez dakit, Bo, nik algo nagoen, Urdai azpikoa eta patata tortilla... Ikusten da, Eloio pelikula ez duela ikusi. Beti berdina jatea, zergarrixa da. Egunero berdina... Eloioko, depende ze solairutan tokaten batzun. Ez izan asko kexatu. Bueno, gu patata tortilla txorienen hainbat egin ditugu, eta aldetze aldera legunean esan izun, ingo genuela hemen udan egin dudana, txip patatakin indako patata tortilla bat ingo dut, eta aldatze aldera beste bat ingo dut makaiagoarekin. Zigorren fetitxe handienetako bat makaiagoa da, eta ingo dugulako patata tortilla bat, zeinek makaiagoa ingo dut. Hau lehenengo aukera, eta Patrinena ere, patata tortillakin zerekusia daukala, baina hori da, danik gehitukotzat, beste ikutu bat, zuk makaiago da piperrak kasu baten, danik txoixua gertu. Goxua? Plazaola, hau gaizki ezin datera, ziur ezetz, eta nola ingo itxun, era errezuntan. Sartagi bat olioz bete, tipuleta eta Gernikako piperrak txikitu, baratxuria txikitu, eta bertan erregosten jarriko ditu. Patatak serra fineta moztu eta hau ere erregostera. Beste sartagin batean, beste tipuleta txiki moztu eta hau ere erregosten txipekin egiteko. Patata egin bitartean makaiagoari azalak kendu, laukitxo eta moztu eta sartagin batean salteatu ingo du minutu batez. Patatak eta piperrak egin da daudenean, iragazi, arrautzara bota eta makaiagoa gehitu. Sartagin batean patata tortilla egin eta gorde. Beste arrautzak irabiatu, txip patata gehitu, kipula erregozia gehitu, eta honekin ere patata tortilla normal bat egin, eta gero bakoitzak berea dasta dezala. Ero biak. Nahi duguna. Edo irurak. Irurak, hori da, gaur aukera zabala izango dugu, eta esan dakoa, lehenengoari, ikutu ezberdin moduan ingo du, hori, makaiago gehituko digula. Kipula ero tipuleta, nik aukeran tipuleta nahi dut, holan fina bateatzen zaigula, ero bestela kipula, baina gabe lantaldeko berriarentzako, hau da, mezu bat, ez dago aukerari, kipularekin beti bai, ero bai, mesedez. Hori gustuak dauz, batzuk gustaten gake, eta bestatzuk gustu txar dauke. Hori da, erostuko guzti horik. Gaur egun, egoten dio lan tortilla patata tabernetan gaina desberdinak, eta batzuk gaina espezializatuta egoten dio tortilla patatan, eta ukitzen dabe bat boiurrakin beste bat, tipula karamelezetuakin, beste tipula frigitsua, bestela txoixuakin daukitzen dituzte hor desberdinak. Guk hau txorien eme bai gure tortilla patata menu degustazioa ukiko dugu, eta hortan 3 desberdin. Gaurko egunean gainera, egun politxa da, patata lantzeko. Bakizu ba? Txoa? Gaur, harimen gaua dalako, eta beti, pentsau izan dugu, beti kalabazakin, kuiakin eta arbixekin einako formak eta olakoekin ospatzen dela gaur moduko egun bat, baina, aintzina patatakin bebai ospatzen zen. Baina, Bai, ez dakite gisa, kalabazak haundixea diela, eta erresa dela, aurpe gisak eitxiaz, ustia, kandela bat jartzia, baina patatakin, zela ingo zain, txikixauak. Txikitsuak. Bai, ez? Eta hau suposaten, antzina, hori patatek harri zutenean, ez? Mundu berritik, esaten zaie, baina bestela. Imaginatzea bai, ez? Aurreneko aldien zuten, nik patata erabili izan dezanik. Antza bai, ze honek dauka jatorri zelta bat, Samhain bezalako jai batetik, eta egisa da gaur egun Halloween bezala ezagutzen dugula, eta, jendeak ospatzen dauela, nik pertsonalki ez dut ospatzen, eta jende asko ez dakixena da,
Hementxe Euskal Herrian bebai gure arbasuek eta ospatzen zabiela gau beltza edo arimen gaua. Bai. Eta hori dala, benetan, hemengoa dala da. Zeo ospatzen badozu, hobeto, arima gaua ospatzea Halloweena baino, ez? Bai. Indar hartzen ari da, eta gero eta herri gehiagotan, eta gaina izen horrekin. Segia, guk, eta eskolan asko ikusten dut, eta nik beti gure txikiei eta behai, eta Halloween da ez dakit zer da. Ez gau beltza, gero mozorrotu zaitezten nahi duzuen moduan, izara batekin, ez dakit, vampiro moduan, edo nahi dezuena beldurra zombi moduan, berdin zait. Baina gau beltza, eta horrekin, nik uste dut sartzen ari dela pixka bat, baina nik gaztean itzanean gure inguruan, esan ez Halloween, ez olakorik ez sekule entzun bez, eta ia da indarrez etorrian jai badala, eta, txikiak eta gaur egina egiten dituzte horreko itxurak, telebistan ikusi dituztenak, ez? Juteana gozokia eta eskatzera, eta hori gure inguruan ikusten da, baina nik hori zute zautu sekula. Nik uste, telebistan ikusten da gero marketing aldetik egisa da, marketing handixa daukala, eta orduan ikuste dituzu dendak eta azken oleixen horrekin apainduta, txokolatetxuak saltza dituzte kalabasa formakin, eta, egisa da hor, badauela merkatuko eta komertzetako indarra. Hombre. Baina, garai baten eitzen zan ospatzeko hildakoen mundua zauela urbilau, holan uda bukatzen zanean. Eta gero kristautasuna etorri zanean, errito pagano hau berreskuratu nahi zan, eta pasau zabien santu guztien egunan bezperara. Hau da, urriak 31. Eta horregatxi, holan ospatzen dugu. Lehen, garai baten, izaten zan arropa xarrak jastia, maindire zurixekin, eta kalabaza argiztatuekin, erritxik juetia, janari eske, eta abesten, da holan, zan, errito bat egisa da politxa zana. Hori gero eraldatu da apurtxo bat, da ontxe mozorruak izaten die, garezti xauak. Erositakoak. Hori da. Erositakoak, gure txene gara, erropa sarrekin eta izan dugula beti, eta hor, imaginazio pixka batekin, eta holan, zerbait beldurgarria egin aldala. Baina, zuk esan duzu, zenbat dago negozio, eta duela hilabete batzuetatik, uda bukaeratik ja, holako jostailu dendetan eta mozorroak eta saltzen dituztenak, egon dira holako pila, kalaberana, ez da egizet, Frankensteinenak eta holako mozorro pila bat, eta gaur gauian, horietako pila, ikusiko ju, ziurrenik gure herriko kaleetan zehar pasioan. Piperrak, Gernikako piperra bota diot, zebatik gustatzen zaidelako eta etxean eukalako, baina ez dela edozein piper berde italiarrere bota aldiogo, eta kipula hor erregosten, tipuleta piperra baratxuri pare bat ere botako izan, ni baratxuri zalean naizelako, eta gero hemen patatak xarra finetan, bakizu hor, modu pila bat daude, batzuik raskatu gustatzen zaie, beste batzuik laukitxotan, ni xarra finetan botatzekoa naiz, baina hor nahi duzuena, zuen etxean egiten dituzuen, moduan botaitzazuen. Bakoitzaren eskolan. Eta aipatutakoa, garai baten patata jatzen zala, arbiakin batera, holan argiztatua da zulatzen, basalexetako eta bidiei, arimei edo bidia erakusten. Orduan, horti dator barazki argiztatu honein jatorrixa. Eta barazki honekin, engau tortillatxo, bi, bestea patatak txiperakoekin hori Ferran Adriak erakutsi zigun, nik hobetu egin dut, esaten Ferran Adrian errezetan, berak tipula erregosirik ez botatzen, eta nik hemen hor sartakin batean gero tipuleta bat ere erregosiko dut, eta egia da horrek ematen dion gozo ikutua, zoragarria da, eta benetan intzazu etxean, guk gaur ingo duen patata tortilla, betikoa klasikoa eta ingo dituzu seguro, baina probatu zazu askarrau, egiten dana txip patatekin, eta emaitzak ikusiko zuen, benetan ondo geratzen dela, Eta egia da, txip patata gaur egun pila bat dauzela, bada, ondulatuak, lixuak, artixauak, laitak, zapore Zenbat zapore daude? Oso originalak dienak, sushi zaporean badau, badau piperautzakin, badauz berakatza eta perrexillakin, limoiakin, txipsak dauz era askotarikuak. Baina, nork asmatu zitxun? Bota. Estatu Batuetako sukaldari batek, Saratogan zauen Moon Lake Lodge jatetxeko sukaldariak, hain zuzen ere, George Crumek. Eta, honek zaukan bezero bat, eta eskatu zotzan, patata frijitxu batzuk, holan xerratan. Eta, egin zotzan, sukaldera berriz buelta. Finagoak. Finagoak nahi dituz, ze honek die lodixe gixak.
eta bueno, krumsek, zaben, fina bakein zotzan, da berriz atara zotzan platera. Berriz platera sukaldera bulta, da lodixe gisa jarraitzen zabelea izaten. Orduan, George Krum, amorratuta, esan zeben behitxu, mandolina fin batekin moztuko ditut. Ingo ditutolan olixo berotan. Eta kurriuskari atarako ditut, ia bezero hau izorratzen duten, edo ja, ez tozta esango fin hauak nahi ditxula, ze fin hauak ezin diein. Eta orduan, bere plana ez dakit zapustu zen edo ondotara zen, ze bezerua geratu zen, maiten minduta, patata kurruskari honekin, gatz desente zaukiena gainetik, eta gainera aldamenekuei, lagunei eta, esan zotzien, betxu, joan zaitxeza jatetxe horretara, eta eskatu patatak era honetara. Eta, ospia joan zan irabazten gutxinaka, eta horrezkero, bere eskualdian oso famatua bilatu zen, da hori, George Krumen patata frijitsuak, edo George Krumen chips kurruskariak, eta holan hasi ziren erakusten. Hau zen, 1885. Bera, erretiratu inzan, jubilau egin zan, eta orduan, herrialde edo bere eskualde osotik, joeten zan jendian artean, hor zauen William Tappendon, eta 1920 honek egin zabena da, ontziratu. Hau da, poltsa baten sortu zaben holan industrialki sartzia, eta edatu ziren oso askar. Orduan, horrezkeroia patata chipsak egin ziren oso ezagunak. Gainera, hor, 1920 inguruan, asmatu zen patata zuritzaia. Orduan, honekin zaben lana, asko bizkortu, bikoiztu inzaben. Eta hola historia. Gaur egun arte. Eta gaur egun hori ez dakit George Krum horrek imaginatzen zauen. Buruatzeko bazaben gixakoak. Eta ikusi bazituen. Arrautza frijitu zaporea daukaten. Txip patatak benetan dira. Zuiz gatu gustaten, ere gustaten jat. Baina eske, dain, zapore... Eta zapore daukate horrena, arrautza frijituena, baina iruditzen zaiz zerbait dain artifiziala esatezula. Zer da hau. Ni, hortan, egia da, naizela oso klasiko, Klasikoa. Normalak, ero, bestiak pixkatolan ondulatua direnak, oie, baina ez urdaiazpiko zapore dutenak, ez gazta zapore Urdaiazpiko ez? Ez, horrek gaina, batez ere. Batez ere, oiek ez. Izango ezen, nola di horrek, York eta gaztarenak, hori super artifiziala diela, ez dutako nuke, horrek, jan alditut. Baina urdaiazpiko denak, fuertegiak iritzen zaizkit. Nire pila gustatzen jatolan gazi-gazitxuak. Baina, egia da, nire gustokoenak, diela txurrerixatan saltzen dituztenak. Horrek aukitzen dena gainera artisauak eta aukitzen dauenak olan olixotxua. Horren egitako di goxo-goxoak. Beraz, akizue, tortzen bakatzue bezero bat, exigentia eta zorrotza dana, naiz eta apurtxo bat amorrua eman, igual, suertatu leike, bitxu, errezeta batekin arrakasta izatea. Nik hor duda bat sortzen zait, Patri. Bai. Patanok nok asmatu zituen. Sukaldariak ero bezeroak buruan bat zeukan zerbait. Eta etxian ero hori probatu zuen, ze, karo, egin sukaldariak egin zituen. Baina ideia nik uste dut hor, ero agian harritu intzion, berak bezeroak ez zuen espero olako zerbait egitea bat zeuela, baina hor, duda hori geratu zait. Honaiz buruai ematen ezen. Ostra, nokingo, noen adasmak izuna. Zalantza horrekin biziko gara eta historian zehar egia da, pasatzen dela, pasatzen diala berako gauzak, ez? Hau da, betxu, errege batek asmatutako errezeta, eta orduan dauka erregian izena. Bueno, erregiak edo erregian sukaldariak koitxauak. Chateaubriand eta olakoa danak, eta olako izen guzti horiek, dana die, hori, ez daki nungo dukesak erasmatuta, bai. Eta gero goratzen zara, bere sukaldariak indako zerbait zara. Bueno, hemen patata, kipula, baratxuria, piper berdea, dana martxan, eta esan dakoa, hau, hemen ingo duan beste tipule hau, hor jarriko dola beste zer gabe, erregosten izango da, txipekin egingo duen patata tortilla egiteko. Oin jungo naizena da, makaia hauai azalak endu, laukitxo eta mosten, eta hori salteatu ingo dugu, eta ero perresilla ere xeatu da botako diego, zezkenean, makaia bakin da perresilla oso ondo juten den zerbait da, eta zerbait. Oso ondo. Bitali galdera eta zer baino lino. Ekusi dut egiten bideo baten, errezeta bat, dala, patata tortilla, olagarroa afeira erakin. Hori, ez dugu egin txorienen, ez? Nik uste ez. Txura hona daukat. Hau da,
patata tortilla, eta Eiten du, gero... olagarro bat egosi egiten du, guk egingo duna patata tortillan, eta gero arrautzara botaten du olagarroa, egosita pusketatan, eta piperrautza botaten dio. Pentsatzen hauen, behitxu, beneri, holan, pentsako gaten ondo, bakitzue, olagarroa afeira dela, olagarroa, patata egosia, da gero gainetik piperautza eta oliba. Ez, nik pentsatzen esaten zilura, patata tortilla, normala, da horren gainetik, olagarrua eta piperautza gainetik, hori ona egongo zan, Bai, egiten dudana da hori, eta antzango, Galizien egiten dela baita dela, arrautza nasketa daukazenean bertara, olagarroa egosita, xerta moztuta, piperrautza bertan, egin patata tortilla normal, eta gero, zerbitzatzeko garaian, piperrautz pixka bat gainetik baita. Ez da testura aldetik gustako jaten zaskenean... Kusketa gogorren batratzen oso... Egia da patata, biguntxo geratzen dela patata tortillan, kurruskari igual bai, baina gero arrautzakin esetasunak emote dutza puntu krematxu hori, eta batean, olagarro zati holan tente bat aurkitzea, ze olagarroak baduka testura holan gomoso antzerako hori. Nik ingo nuk itxuzke, berak egera xarra egiten ditu normalak, laukitxo eta moztuta. Igual bai. Laukitxo eta moztuta, hobetu behar du gerrezeta hori, baina, bueno, hor, ez dakit neukan buruan, ez dakit egin izan dugun txorienen, eta hori galdetu nahi nizun. Ez jarri ezaguna. Bueno, zuritu, hemen, hartu, bestela zuen arrandegian eskatu bertako arrandegikoai, azalak entzeko, eta hau ingo dugu. Laukitxo eta moztu, hau da, gizatutakoa, gatzetan saltzen dana, gero urre hotzetan da errekako ero itxurriko urarekin, bi egun, ura aldatzen, 3 aldiz egunean. Eta, laukitxo eta moztu, eta salteatu ingo du. Oso ondo. Bueno, historian ziar, gertatu die aurrerapen olan iraultzaile asko, ez plangintza zorrotz bat jarraitziagatik, baizik eta olako ustekabeko istripu edo laborategiko akatzen gatik. Hau gertatzen da, chipsak gertatu die olan, ez? Bai. Ez da olan zehose pentsatu da, baizik eta, bueno, istripu edo bizitzak hortara eraman dotzuna. Adituek esaten daue, aurkikuntza zientifikoen 30% eta 50% artean, holan, istripu batetik gertatu diela. Bai, holan, kasualitatez. Kasualitatez, bai. Adidez, sukalderitza munduan, ontsu chipsekin gabizera, mikrowin labea. Bai. Hemen hori, komenta izan dugu, ez? Non, Spencer, basauen ingeniaria, eta basaukan poltsikuan karamelu bat, eta orduan urbildu zen radar bati, eta bapatean hasegakon poltsikuan karamelori urtzen. Holan, bapatean, mikrowin labea. Da, hortik abiatuta edo, hortik tiraka, hori. Gero bestia, pentsatak eta apurtxo bat, arriskutsu haua, sakarina. Nik sakarina enakixen nola sortu zen, eta antza kimikari batek, laborategianan sakarinakin zabilen lanian, eta, eskuak garbitxu barik, inzaben holan, hauen, eta konturatu zen, goxua dau. Bai, alzan gertatu. Zean pixat izatea eta bertan geratzea. Zurora joetia edo, sakarina asmatzea da. Bueno, honek irtenbide ona eta aukizaben, irtenbide positiboa. Beraz, sakarina asmatu zen. Kola edaria, bai, holaxe asmatu zen. Bueno, John Perventonek asmatu zauen hasieran, hori sendagai gisa, medikuntzarako, baina gero Atlantan alkola debekatu egin zen, eta orduan, edari gisa formulatu zen, berriz. Hori, kola edariakin. Eta gero, elatuen kukurutxo edo konua, hone soka baten, zauen hori, soski saltzaile bat, eta platertxo barik geratu zen, edo tarrina barik, eta hor zen gofre batzuko lan kiribilduta zeusenak, eta zen, hor zerbitzatuko ditut. Eta horrezkero. Eta gaur egun arte? Gaur egun arte. Eta, bueno, behitu, bueltatu dena da, egia da, kukurutxoa lehen beti ezagutu ditugu, kukurutxuan. Bai. Eta gero, oin hasi da berriro, oin terrinak hasi. Terrina ez da aukera bat zegoen. Ni beti kukurutxo eskatzen nuen. Osea, zuk eskatzen zinuna, baina tarrina aukera beti egonda, Bai, ez da ingurun, Bo, ni txikixan nintzenetik bintzat. Claro, aukera hori egonda. Sasoi ezberdinetakoa gara. Bai. Sasoi ezberdina. Gaur ikusten dienak, hori da, gaur ikusten dienak bai, izaten di horrek kukurutxuak, txokolatezkoak, gero txokolatia ez dakin un sartuta da, holan almendrakin da. Gaur egun ikusgarrixak, Ia kukurutxuak izosgisa baino artisa. Nik lengunien ikusi podcast bat, entzunaen, honena, oin zan dozula kasualidadez asmatu dienak? Bai. Zereal hauek, lehoiarenak, Kelloggsak, hori izan berez, olako zoroetxe baten, olako senda etxe batean,
gozariga zerbait ezberdina nahi zaben asmatu, eta astu izitzaion gari egosia, holako gore bat gari egosiana, kanpoan astu zitzaion, eta hurrengo egunean, ikusi zuen, pasta moduen hori, probatu zuen, da zapore gozoa, eta luzatzen saiatu zenean, malutetan apurtu zela. Froga egin zuen, eta ondo atara zitzaion, eta, berak ez zuen nahi, berak nahi zuen, azukre gabe, eta berak nahi esan, ni azukrea botatzen baiago, salduko ditugu testakit zer. Da gero esnetan, da gero ingo ditugu iragarki batzuk, da gozaltzeko, eta bai. Anaia beraztu zen, asmatu zituenak ez, berak elos jauna ez, ze berak jarraitu zuen izan behar ziela, ezerko inungo zaporei gabe, eta harima eta garbitzeko. Eta anaia beraztu zen, eta berak, jarraitu zuen bere bizitzarekin. Senda etxean lanean. Bai, gustura, eta berak gustatzen zitzaiona egiten, Oso, no. Oliba txorrota bat, eta hemen zu bizian salteatuko ditugu gure makaiau pusketak. Eta gero izango dena hori, patata inda daukagunean, arrautzekin bateran hasiko dugu, makaiau salteatua bertara gehituko dugu, eta hori izango da bat egiteko. Besterako ja kipula hemen erregozita daukat. Hau gehi esango zut, hau itzaldu ingo dut dagoeneko. Perfecto. Eta gero izango dela, bi tortilla egitea. Orduan, utzi guzue, hemen patata pixkat egiten, nik hemen minutu bat, azkenean gero pataten beroa ere jasoko du, badakizue, hola, makai hau gesatu da denean, honek badauka gatzetan izatera, kozina puntu bat badauka. Hau gordina ez dago, eta nik horrela bertan jaten du. Baina, hemen salteatuko dugu, beroa emango diogu, eta gero patata beroarekin jarriko dugu arrautzatan. Orduan horrere kozinatzen. Tortilla egiten dugunean, oraindik bero gehiago emango dugu, orduan lasai, ondo hilko dugu lau. Hemen truko bat, super importantea, gutxi apurtu. Hori txipsena. Txantxa bazan. Ja, zerixona egin atzen. Esaten duzu laulan, gaur egun entzuten da batzuk irabiatu behar da pila bat arrotu arte. Beste batzuk, ezerrez apurtu oso gutxi. Ni naiz irabiatu behar duena, berak eskatzen dizuna. Bai. Gero, hemen, daukagu iragazita, patata, kipula, piper berdea. Zer gehituko dugu hemen? Makaiagoa eta bere saltza guztia. Eta 5 minutuz, hemen utziko dugu, bere beroarekin eta holan arrautza melatzen jundadin da gorputza ematen. Gatza gehituko dio, segatzik ez dauka, eta perresil xiatu ere beldur gabe. Oso, no? Danik bitxartian kontakotzut medikuntza arloan bebai olako ustekabeko aurkikuntzak egon diela. Bai. Eta upada markagailua, X-espiak, kinina, penizilina, pila bat. Bai. Baina bi holan bitxi, bat izan zen LSD-a. Ja, unik LSD-a nentzun dut. Bai, sendagai bat aurkitzeko lan, saiakera bat izan zen, baina istripu bat gertatu zen, eta orduan bere sortzaileak probatu zauen, eta konturatu zauen zelako efektuak zituen. Bai. Hori alde batetik. Eta beste batetik Viagra, hau pilula urdina, hori Viagria bai hasieran asmatu zen bihotzeko arazo batengatik, eta gero konturatu ziren, beste gauza bat zuten guztiak, ez? Balixo zabela. Bai, ez? Iarri angoian da, bihotza dio, hasi ziren holan, eta albo ondorio horrendako, ona zan bai. Beraz, istripuak holaxe gertatzen dira. LSD-aki, bakizu bere garaian gero hippiak hartu zutela, beraien droga bezala, eta gustatu zitzaien, da ordena izan zen Vietnameko gerraren garaia eta Estatu Batuetako gobernuak debekatu inzuen, baina medikuntzan erabilizien, eta gaur egun, gaina da oso erreportai poli bat, hemen Radio Euskadiko programa batean, eta han agertzen da, gaur egun LSD-arekin ari dira lantzen jendea, buruko arazoak eta euskatenak, eta perriro ari dira oin LSD-arekin kontrol batekin, ez edo zer remondada, medikuarekin eta hori berriro berreskuratu dituzte, saiakera horiek eta horrekin ari dira lan, oin. Bitxu, interesgarri xa. Holaxe bai, asmatu ziren, pospoluak, tefloia, postitak, pegatina horrek horixak jarteko, holan bai, belkroa, eta, beste hainbeste. Honek istripuz ezien sortu, nik uste dut patata tortilla ondo pentsautako errezeta bat dala, eta kasunetan Jon Plaza holak eskatu esku, gogoratu ezagun bere bidixuan, esaten daben,
bueno, bera uarte batera joengo zala, urdai azpiko apurtxo batekin, ardo apurtxo batekin, patata tortillakin, ez da gutxi eskatzen. Bueno, urretxun jaiota, 1982an, eta guk hementxe telebistan ezaguna, bueno, ezagutzen dugu, pila bat alditan agertu da, ez? Umoregilea, aktorea, gidoilaria, aurkezlea, bueno, danetarako balixo dauen mutia. Sukalderako baita ere bitu? Berak esaten dauenez. Zu proba dozu zeus edo? Ja, baina berak esaten modu kezurrazetako esango digo. Egia da, esan da bera trebea, da biditxuan gainera hasieran ez den zaben, baina nik mundu osoko janarixak dastatu ditut, eta hau asiatikoak, indiakoak, ez dakizan, da gero patata tortilla eskatu dau. Egia da, probatze dozula munduen zier, pila bat gauza, baina gero goxuena etxien, ez? Edo betiko zaporiak bada, irabazten da bienak. Bai. Bueno, arrautzak irabiatuta, eta bai, paketeko txipekin nahi naiz, eta bertan, gure kipuleta erregozi da. Hemen, zua, ikusten duzue, tope daukat, eta zartaia bakeia botatzen. Ingo duna da, hau, utziko du hemen, pixkat, batzuk esaten, berak adriak esaten zuen, ezala busti behar, egon behar zala, denbora gutxi arrautzan. Ni gustatzen zait, bustitzea, ordea, hau da, zupatzea hemen dagoen arrautza. Orduan, hau, hemen bustitzen duen bitartean, nik patata tortilla normal bat ingot. Hau, utziko hemen bustitzen, eta hemen, bueno, ni enaiz oso lodia egitekoaren aldekoa, hori lodia da, ez? Loditasunarena oso, ez dakit, konparatuta, zu, hemen di Madrilera bidean zua zenean. Horrek usten diran, adreiuekin, hau da, moixe, olakoa. Baina ikusten dira, olako gauza batzuk gainera deskate zartai bereziak, horrei buelta emateko, Algortan lehen, herrixan basauen taberna bat, ja gero itxizan, baina bai, zerbitzatzen zara, olako tortillatzar bat, eta gainera, etzanda zerbitzatzen ziren, zehain ziren altuak, nun hori itxen zan, olako xafla fin bat, eta etzanda. Eta ziren, benetan, ikusgarrixak. Nik sartaia busti iten du, batzuk olio pixkat ematen dute. Horrekin zer lortzen dugu, irristatzea hobeto gure patata tortilla. Orduan, platera jarri, buelta eman, olio pixka berriro ere, eta honi, boixe. Gero gehiago egin da, gutxiago egin da, hori ja, bakoitza bere gustura, hor nahi sartuko. Gure txian gutxi egin da jatekoa garet. Baina, bueno, gehiago egiten baduzu ere, ondartzara juteko aukeran, hobeto da, gehiago egin da dagoen patata tortilla bat. Beste zerbait gaizti egiten duena jenteak, ikusten duzu hemen zikina dagoela, hemen arrautzak ordina dago. Buelta gero berriro hemen atara behar badugu platerau garbitu, mesedez. Platerau garbitu, ze gero hemen berdin da, eukiten badugu ondo egiten dugu, eta gero hona ataratzen dugu. Berriro kutsatu egiten zaigu. Orda, nahi badugu ondo egin da jun, eta inungo somorrorik ez ematea, hau garbitu, eta buelta eman, eta ja garbira bota. Hori da. Hau, alde batetik, hau, dagoeneko, atarengo dut, eta beste tortilla, patata tortilla egiten jungo naiz, era berean. Hori gordinagoa geratzen da beti, naiz, hombre, eukiten badu denbora pila, baina asmoa bada holan oso xamurra geratzea, eta Ferran Adriak esaten du, 40 segundo alde batetik, pun, buelta, 20 segundu bestetik, gehiago ez. Orden, bat. Bat, egin ja? Bat, ikusten duzu, gutxi egin da dagoela, eta oin, bestea, garbituko dut pixkat, makaio, zaporik ez digolako eman nahi honi. Plan, ikaragarri xaolan afaltzeko pare bat tortilla, eta lehen hau edo berandu hau antzerkira joan. Ze Jon Plazaolak, patata tortilla eskatu eskunak, berak itxeixu bakarrizketak eta monologuak, ontxe, behitu, aitxa izan zan, eta 3 egunetara, estrenia usaben bere showa Tutun Platz. Berak, aitatasun baja, etzauen oso luzia hartu. Nik batekin bakarrik ezautute, 4 seme ala dauzkat, eta lehengo biekin egunian, ez, lehengo irurekin, egunian bertan lanera itea tokatu zaite. Benetan, Bai, nik amaiurregaz, nire bikote esana, orduan bera zan sukaldaria, eta bera azkenengo egune arte lan egin zuen, da hurrengo egunean niri jatetxean ez zegoen beste inor. Bio ginen orduan niri tokatu zitzaidan lan egitea, eta
bueno, hori, eta araitzekin ere bai, sukaldean norbait egon mazan, nitu gatu zitzen, eta ekirekin, egun hortan hasten nintzen lanean, lantegi baten. Egun hortan jaiozaneki, eta utzi nuen bikotea ospitalean, goizeko lauretan sartu nintzen, esan nien, parkatu baina, aite izan berri naiz, martxan jarriko dut hau, eta banoa. Eta martxan jarri, eta lan egin nuen. Bueno, igual zuri orduan komeni jatzu Jon Plazaran bigarren bakarrizketa, ontxe, umiak 2 urte dauzkala, bere aitxatasuna nolan esperientziak eta batuta, egin dau beste bakarrizketa bat, aita. Bere zuk, aldotzazu esperientziaz erakutzi, lau dauzkatzula, eta aldotzazu holako... Aita deitzen da, Aita deitzen da. Aita. Hori da. Berez, Euskarriko plazetan badau, berez, plan ona, berak eskintzen dauena, urdai espikoa, patata tortilla ardaua, eta guk jartzen dugu bai, bere bakarrizketak. Hori da. Hemen alde batean utziko du pixkat gehiago, eta ezerrez, jasengo dugu, olio hau, patatak eskurritzeko erabili duguna, olio gero erabilizazu erregusteko janari, egiten dozuena edo zer egiteko, porruzalda bat egiteko, haragi gixatu ero. Olio hau, urrea balio duene, piperran zapore dauka kipularena, patatak ematen diona. Orduan, mesedez bota, etzazue bota, ezer estan bota behar modua, eta gutxio garraskatik, erabilizazue, ze benetan oso zapeorretxua da zerbait da. Arraskatik? Jenteak arraskatik botatzen du olioa, gaur egun. Zoritxarrez. Zeona. Beste bat, eta hau esan dakoa, txip patatekin, eindako patata tortilla, honi ere, oin platera garbitu, eta kanpora hau finaua ateratzen da. Segundu batzuk, esan? Jendeak kuriosidadea eukiko dauela, chipsena probatzeko segisa da, ikusi dugula sare sozialetan pila bat aldiz, Ferran Adriak bebai, egin zauen, baina ez dakit jendia ondiokan ez dan animatzen, ez? Zuk esatu duzu, uda honetan, sorpresa inzatzazula lagunen bati, edo ti hori edo... Aurte oin izan zen, iraia hasieran izan genuen, afaria, baskaria familikoa, eta lehen guzu eta inien, eta nire lehen guzinean zenarre, andoniri, eta geratu ziren, harrituta honekin, zezuten espero. Plater bat atara eta biak atarako ditugu bitele. Venga, alde batean bat eta bestean bestea. Holan karratutxo bat, adibidez? Bai, nire zuen. Ez da, holan jarriko ditugu bat eta bestea? Hori da. Holan bi pintxo? Bai. Eta beraiek harrituta geratu ziren, eta gure etxean askotan inda. Hemen induguna baita txorienen beste bat, egin gendun froga bat, Patrik horatzen zara, patata purea egiteko, egin gendun patata pure lehor bat, horrek eskatakin egiten dana, eta horrekin egin gendun gero, hori arrautzakin dana hasi eta patata tortilla. Eta penetan be oso goxua geratzen den zerbait. Orduan, batzuk itxura, takit, daukate, holan esaten dezula, hori jateko moduan egongo da. Bai, jateko moduan egongo da, eta hau, horrela, gutxi indak geratzen den patata tortilla bada, berak gero zeukan berzio bat egiten zuena, apar bat, egiten zuen hartu, birrindu, eta egiten zuen aize bat patatarekin, eta gero arrautza esferifikazio bat ez da izer zeukan, baina egin zuen horrelako kopa batean patata tortilla, guk aukeran horrelako itxurakin betiko triangelua. Hemen gure eskaintza. Hola, nogu apurtxo batekin, Bai, ogixan, bazterrian gertu da. Ekarri dugu alese, gaina, gaur patata tortilla daukagula, ez dakixer. Ja, nik ertzetik hartukot. Hau, janda, sagardu etok jagurua. Bakite, sagardote iguek ez daukela patatai, baina bauka makaiaua, piper berdia, azkenean, jagoxo dau. Zuzelagan, txorixoakin dako zuzurea baitele. Nik txorixoakin, hoxe. Txorixoakin ere... Txorixoakin... Rosaola, hori ere zukena emango zenuke guarte batera, ez da? Ez daki honek ezer. Jene. Ointxe horrengo errezeta. Bai, txoixoakin. Ez dakit hau arabar erara izango da, edo Gasteizeko erara, ze nik egisa da, lehengoa disprobagun haulan, patata tortilla txoixoakin, izan zen Gasteizen. Eta badauz taberna pare bat, hor Aldezarrian txiki taberna deportibo alabez da hor gunien, atabatzen dutzuela, patata tortilla normala,
Eta gero gainean txoixo goxi bat olan, txoixo saltzakin, bueno, dauela, Eta txoixo egosisa, oza, hola, da... Hola, gainien, bai. Pum! Pum! Eta egisa da nik nire etxean, txoixo tortilla bai, patata tortilla bai, baina, ointxe ingo dauna da, bixak nahazitxa. Eta arraseta, holaxe. Patatak laukitan ebaki, tipuleta txikitu, eta dana batera frijitu. Arrautzak txoixoakin nahazi, gero bixak nahaziko ditugu, patata, tipuleta, txoixoa eta arrautzak, eta tortilla bat ingo, 2 minutu alde bakoitzatik, eta zerbitzatu. Beraz, hor dau jokua, hementxe olixua berotzen, Bai? eta esan dakoa, tipula gozoa edo tipuleta bat. Fina, Bai? eta niri patata, zuzara eskolakoa gehiago, Eskata finetan. eskata finetan. Ninaz gehiago, honek satitxotan, laukitxotan. Laukiak dadu baten tamainakoak, Ez ditut neurtzen, nasi biltzen horre erregliakin sentimetrokan neurtzen, baina bai, gustatzen jat. Txiki. txapelketan bat irazu tortillana, irazu. Bateon bat, bai. Eta zen tamainokoak ezinen geratu egun hortan ziren. Ze horre frogak egitean, gero geratu inbarzara horrekin apuntatu, zehaz mehar zehadan izan zen, ze gero, ez bazaizu berriro ateratzen? Bueno, holaxe da, sukaldia, askotan ez da neurtzen, da gehiago da begiz, da orduan, egun baten atarako jatzu fina bat, eta beste baten, Ja, baina hemen, gaur egungo sukaldarik aste askok eta nahi uste dute sukaldea dela, hori, ikusten dituzte, beraie jarraitzen dituzten sukaldari handi hauen bezala, ez? Hemen gure gertukoa da, enekoatxa egiten duen sukaldaritza mota batik nahi dut esan. Oso neurri zehatzak eguneko egunean, denbora zehatzak, temperatura zehatz baten, eta egia da hor, normalean, emaitza beti berdina dela, ez? Eta, holako, jatetxetara juten diren asko ikastera eta hori, ikasten dute hori, eta gero ataratzen diezu, regla hortatik, gero ataratzen dituzu numero horietatik, zerbaiteatik, eta galduta daude, ez? Eta sukaldaritza da pixkat badazuk esaten duzun, ez? Askotan improvisazioa bada, momentura moldatzea, ze hori zenbat sukaldari gertatu zaion, egotea, hemen, eta aipatu izan ditu. Zenbat gauza eta zenbat errezeta aipatu dira, improvisazioaren eraginez, ez? Hemen klurranero erako makaiaua aipatzen genduen, eta hori bai izan zala, asmoa bat zan, baina gero ezan iristen danentzako, eta ala nola atara beharra jana, eta banazten du honekin, eta bateratzen da. Eta etxien be, jatetxietara joaten bazara, noski baiet, baina etxien be, zenbat aldiz, ez dakit, dilista batzuk egiten zabizela, igual beti bizitza danian induzula azen edixuakin, ez dakotzu da, eta kalagoa sabotakotza, eta horrezkero gustaten gatzu, da kalagoa sabotatotzazu, da holako, mila gauza. Hor, sukaldaritza, badago, nola dago, hijitu sukaldaria, gipsitxef eta horrez da. Erabili imaginazioa eta arrisgatu. Egia da, arrisgatzen bazara, aukera dituzula pitakoak. Hau da, ondo ateratzeko, ero gaizki ateratzeko. Baina, gizakiak horrela ikasten du, ez? Gaizki ateratzen danean zerbait, zu badakizu horri urrengoan, maionesa bati gozogile krema, ez zaiola bota behar, ero agian emaitza ez dala inona. Naiz eta zuk, usan duzun amets olako celestial bat gauean, eta esan duzu, maionesa honekin astuta ona. Gero dauz gauzatzuk zentzudunak. Ja, baina batzuk esango zuten hau ikustean, ze zentzu dauka paketeko patata batzuekin patata tortilla bat egitea. Hemen txorienen ez dakit einginun edo bakarrik horrei buruz einginun berba, eta da maonezakin itxendan bizkotxoa. Ez, hori nik ez duten zuen inoiz, etxan xeringo naiz, ze honek benetan, maonesarekin bizkotxo gozo bat? Maonesakin bizkotxo gozo bat, da etxeko maonesa batekin, eta azkenian sortzaileek esaten zauen, azkenian bizkotxo batek badaukala olixua eta badaukala arrautza, eta orduan, bazagoela behin etxian, ez zaukala arrautza. Ospinek etxion botako? Ez dakit. Maonesa zaukala, maonesa botazotzala, eta bizkotxoa ase goxua. Ja, berak zer zango zuen. Ospina botatzen botzan, limoi bizkotxoa. Daratarako, irten bidea beti badau. Espadot txorienera ekarri, igual ekarrikot. Ze esperimentu... Baina ez da zetan ekarri, Patria, mesedez, eskaitezen erot. Zigor, zuk ekarri oso txipseko poltza eta behitxu zelako nazan. Utsi da zu nire bai, nire esperimentuak itxera. Baina, aurrena zukuratu, bale?
Vale. Hori sinatuta utziko dugu. Vale. Ero, lehenengo froga ingo dugu gure maionesa dastatzailearekin. A ber, zer iruditzen zaion. Holan, behatzatara digu. Eta izen egon esan horren. Nire semiak eta hori paratu deitzen dute. Nik uste nahi dagoela esan, bai, mesedez. Probatu nahi dut. Ez dakit ni horti zigoan, Bueno, sukaldaritzan eta hona izena kontatzen da, eta hemen ez daiti noiz aipatu duan, ze gertatzen da, eskuak ze garrantzia daukan edo zerbait egunero egiteak, Eta hori munduko jende pila bat juten zaio, bitor argintzon izeri, etxe barri jatetxera, nahi duela, bere trukoa ikasi, sua menperatzea eta nahi dutela, eta uste dute dela, txingarretan lan egitea, eta hor zuek etxean udan da, txingarretan ibilizaten pasatu dute batzuk artista zaetenak, bakizue txingarretan ez dakizelako sua egin, jarri 10 zentimetroko alturan, eta minutu bat alde batetik eta minutu bat bestetik. Ez daukaz, segun piezaren tamaina, zelodiera daukan, zelakoa dan, izan bada ontzen gaur egun txuletak eta ontzen izaten ditugunean, denbora pilo bat egoten dira. Ontzen direnean, ze egiten da? Ezetasuna galdu egiten dute, orduan lehorragoa daude, denbora gutxixeo behar izaten dute. Orduan horren arabera, suak ze indar daukan momentu hortan. Horren arabera, juten dira, pilo horregana, ikusten dute, han, ez da denbora kontua, baizik eta han orduak pasatzea. Esperientzia hori da, Patri. Esperientzia eta zek ematen diz, ikasten duzu, einez eta hanka sartuz, askotan, noski. Ze horrela ikasten da. Hola sartzen da esperientzia. Bai. Hementxe patatak zigor, baitut frigitzen. Eta gero, hementxe egin jotena, da, 3 arrautza jarri oso, eta gero 3 gorringo. Beti jartze ditut, beti. Edo erresta honetarako, goxua geratzen da, 8 arrautza jartzen baitxuzu, 4 gorringo, edo 8 gorringo. Barkatu, holan, bardinak, beraz? Goxua geratzen da, eta gero hortxe daukat, txorizo, holan, goxua hau iberikoa dana. Baina gero txorizoa zer da, pusketatan barruan? Pusketatan hemen arrautzian, hau da, ez duko zinauko. Bale. Fin-fina, horretarako nahi dugu fin-fina, eta hemen txeskuekin. Bale. Zatitxuko, eta gero, listo, hortxe. Egia da, nik txorizoa bai gustatzen zait pixka frigitzea ero, baina urdai espikoa, tortilla bati botatzen badiot, urdai espikoa frigituta sartaian egin da zapore gehiegi zaite fuerte egia iruditzen zait. Orduan, ze gutxi botakotzat. Ez, bota nahi duzu, nik uste bolondresak egongo diela hori, soberan geratzen bada, ogitarteko baten jateko, Patri, hau bera, tortilla indaero gainean jartzen duzu, da on moduan fin moztuta, pixkat kozinatu ingo zaigu, bere beroarekin, tortillak emango digun beroarekin pixkat egingo da, bereko ipea, utziko beheni hor minutu batzuk, bereko ipea ateratzen hasiko litzateke, eta horrek izango luke horako itxura lizun eta zoragarri bat, estalki gorri koipetsu ikusgarri eta on horrena. Bakitzu nondik atera duten errezetia? Ba, urdaiazpiko lan marka famatu bat, holan iberikoak itxe ditunak oso honak eta bertako webgunet, urdaiazpiko esa parte itxe dituzte txoixuak, saltxitxoiak eta olakoak, eta eurek zaukin errezeta hau, da esan dut behitxu, proaukot, ze bestela nik egingo nahuena, txoixua holan gordina frigitxu, apurtxo bat, saltxitxotan, pikantia badan kasuan hobe, baina errezeta hau ikusen da esan nahen behitxu. Bueno, baina ez da berdina, zuk eltsekari bat iteko erabiltzen duen txorizo gordina erabiltzea, ero azkenean hau ondua dagoena, lehorra dagoena, eta holan bertan jateko bere hortan dagoena. Honek ez du beharko sinatzerik, eta gutxiago holan fin moztuta daukagula, Honek bai bidaloako sinatzia, baina bekarri dut, zelako trukua. Ebentxe, goixien egona, zor. Hau kendu dugu, kendu bai. Kendu da ingo, berez. Ebentxe jarriko, ingo tortillatxo bat, Azte hauriko tortillero etorre zaigu, Azte azkenean egin ituen biribilkiak eta tortilla kontuak, arrautza kontuak izan ditugu aztontan, eta gaur dena tortillak, baina esku nahi izan dugulako, Gubak hemen zuen eskaerak betetzeko dela, eta bakizue, guk hemen famatuenak ekartzen ari gara, baina irekita dago mundu guztiari, txonieneko ikusle zareten guztioi irekita dago eskaera, zuek nahi baduzue, guk errezetan bat hemen txorienen prestatzea, idatzi txoriene abildua EITB.eus, bideoak bialdu guzue, horrela,
Eta, bueno, minutu batekoa, 5 minutu, minutu batekoa, ero segundu batzuetakoa, noen esaten, behitu, kaixo, Patrizia eta Zigor, behitu, nik gure txian, ez dakit, oin, gabonetan oso ikua da jatia, konpota. Zahar, konpota ezberdin matikia daukazue. Tak, egingo dizu. Eta benetan, idatzi, eta animatu zaitezte. Segur, barritu, zuen bideoak eta berditugu, eta gogotsu gaude kozinatzeko. Hori da, behar ditugu. Hementxe, gure tortilla. Txikia. Vale. Barrura. Eta, bauntxe ikusiko, zela geratzen den, zelako goxua. Txiki. Bai, Patri, hau gaina hori da zuk esan duzu. Badakigu gozoa eratuko, honek, takit, dauka misterio onderi, patata tortilla txorizoarekin. Zertarako da txarto ba. Zertarako da txarto. Seguro ez. Ba, hola xegoiaz. Minutu bat, alde batetik, oixa, bate daukau. Oixa baina eskura utzi dut, ba, espada. Oso ondo ikusten zaitu. Eta, ogi xerra batzuk, zein godu, pintxo moduan biteli nahi zu? Bai ez, hola niruki baten bebai, nik uste dut moztuko tela. Eta listo, egisa da, talde handixak eta dauzkagunean, bueno, etxian, edo... Holako ez dakit urte betetze baten, nire gai gustatzen gatela itxia, tortilla patata handixak, eta horrek laukitxotan moztia. Baina, bestera, etxian nahuela, hola xe. Urte betetze festak eta egiten dionen, guk egiten du tortillak ekartzen dituzte, gurasoek, eta ero laukitxotan, hola, mojadukoak moztia hori izaten da. Bueno, nietzako aukera oberena, ero, esan desan. Lehen esan dozu urakin, baina hobeto pentsatu eta nik olixuakin egot. Olixuakin ere, oso ondo. Bai. Olixo apurtxo bat jarriko zatemendik, oran apurtxo bat irristatzeko, paper batekin, pintzel batekin, eta, aiane, zelan atarako dau. Venga, airian, hola, niru vuelta, airian eman. Nioneko bat usta bilurra. Bai, ke ba? Presinua. Ze ba? O telebistan nagolako. No, telebistan. Hor betxu, 3 kamera daukau da. Eta bestaldean jentia behira dago gure? 4 kamera. Ai, ama. Hori abixatu jena, Patri. Bala, tere da zu igual, beste platertxo bat. Vale. Ugaltza. Bai. Eta... 1, 2, 3... Ipi. Buelta emango zate igual. Ze honek ez da batera nahi. Ez da batera nahi. Aitale. Bueno, hortxolan apurtxo bat apurtuta dauelarik. Hau, agitzu, basauela lehen, ni lehen bizi nintzen hausuan, taberna bat, tortilla saltzaile amorratua sana. Bai. Eta ikusten zinun barran, tortilla atara berri, eta zaten zinun, emango ez da zu pintxo bat? Eta zaten, ondiokan ez. Ez da ondiokan ez, hor daut da. Ikusten dut badauela, eske itxoinen biozu, 15 minutu. Pausatzen egon marzan tortilla kanpoan? Pausatzen, ondo ataratzeko, ondo mozteko, ze honek zerbitzatzen zabien, osea, edateko bezala. Eta zertik ez zuten eukiten 15 minutu horiek zukaldean, eta gero ja kanpora atera. Ba, nik uste dut, hobeto saltzeko bezeruei. Hobeto saltzeko eta esateko. Itxo, ikusten dut zuezelako itxura ona? Ba, itxo egin biko zu, geratu hemen, hartu kafe bat, hartu beste pintxo bat, eta tortilla ingo dagoenean abixeko zut. Berez, listo, gure xoixo, patata tortilla. Lehen, izan dugu mesela, Gasteiz erara. Zukoran mokadu baten jango zo? Nik labanata, osea, nik sardexkak. Bai, ni uste maia zu. Jon Plaza Olaren omenez. Hori mokadu ondixa da. Bene. Txorizo, ez da askori daukan ere, baina kriston zapori ematen diola, eta pila bat nabaritzen dara. Gara da. Hortza hona. Ona, bueno. Esaten ari zaia, luze guazela. Eskerrik asko horrezatearen, asteburu ona pasa, eta astelenean, hemen izango gara. Agur. Agur.